Maroñon gaude, garia nola jotzen zen aintzinean ikusteko. Antzinan egiten zenean zuk ere egiten zenuen eta horregatik ez duzu ahaztu? Hori ez da inoiz ahazten, ondo ikasitakoa ez da inoiz ahazten. Askotan egin nuen, garai horretan beti egiten genuen horrela, idiekin. Zer da garrantzitsuena garia modu honetan mozten denean? Garrantzitsuena, hau zaletasuna da, besterik ez, gaur egun. Jaia egiteko, besterik ez. Orain, garia moztuko dugu, gero garia joko dugu eta azkenik ogia jango dugu. Ahora la siega, luego la trilla y después cuando se coma el pan. Modu ezberdinetan jo dute garia gaur. Uztailaren 26an prozesu hau bukatuko da.